Kaixo arratsaldeon ikusentzule guztiok, eman gaituzue Ailegitik zuzenean, Nafarroatik, CaixaBanken beste jardunaldi bateko partida eskaintzeko prest, jada pilotari guztiak beroketa lanetan hor ditugu, Laster hastekotan izango dira, aspaldi hasi dira beroketa lanetan. Eta hemen atzekadetik entzuten duzue, musikakin girotuta dagoela frontoia, bertako festak direla eta musikaz ere gozatzeko aukera dugu txarangak batera hemen pilotalekuan. Hortxe txarangak bere eman alditxoa partido hasi aurretik. Eta lauti pilotariak jada berotuta prest ditugu partidaria hau hasiera emateko. Zan behar da gaur Gorriz Iturriaga eta Mujika izango ditugu, eta Urdinez berriz, Aranburu eta Agirre Alne Mendibururen ordez izango baita. Iturriagak eta Mujikak jada puntu pilak da deixentea dute, azkenengo partida ontako azken puntu honen bila ertengo dira, eta Aranburu eta Agirre berriz beste puntuaren bila oraindik txapelketan zier badauzkate beste partida batzuk, baina puntu hau garrantzitsua izango dute. Hortxe protagonistak, Gorriz Iturriaga Mujika esan bezala, Urdinez Aranburu eta Agirre, eta epaile lanetan Eneritz Arrieta.
txapak urdin sandu, eta sakea beraz, partidari hasiera Natalek emango dio. Esan behar, haien aurreneko aldia dugula etortzen garela, eta ez da giroan, giro politia dagula pilotalekuan. Frontoi edera, udal pilotaleku dugu, eta arrasto asko ditugu, baina frontoi zabala kontrakantxan handia duena, eta, bueno, ikusko gauer nola moldatzen diren lau pilotariak frontoi berri honta. Naroa sartukoa, gutik atzera. Bazartu Maitek eta ezkerrez Naroak atzea. Bi atzelariak momentuz pilota deban. Natalek aukera, moztu txokoa, luze, jaso eta berriz bueltan Natalek zabaldu, ez txapapera juntzaio hor ondo itxoen dio, baina azken momentu hor kolpe azkartxo tira dio eta bera juntzaio. Bat eta utxakoa beraz, gorrien alde. Hortxe geraren sakea, gurutzetua, ezkerrez Naroak jaso, arro, Maite atzeratu. Motzan txian gelditu zaio Naroari, eta hor ez da ondo jarri, oso arro bota du pelota hori Maitek ezker pareta ikutu indio gaina, eta oso motz gelditu zaio Naroa, eta hor makurtzeko arazuekin ere badabil, belauneko handu xamarra hartuta dago, eta akaso eraina izango zen. Erdi-erdirako sakea eskubiz, Naroak erantzun. Maitek berriz kateatuta, oain bai Naroak atzea. Era eskerrez, Natalek hor luze azpitik. Hor txokoa sartu zaio bit erdia, jason Maitek, Natalek aukera, erdi-erdia, Gerak ezkerrez, jaso. Naroak aukera, atzera, boleaz, Maitek erantzun. Natalek aukera txokoan utzi du baina Maite hortzeon, bipareta Maitek. Jaso Natalek ozta, beste dejada Maitek, eta hor bai Naroa zientzion geldiuta, eta gaina ikuste da oaingo tante hontan, ikusi da pixkate hankak irristatze ote diren. Natale hor zabalera juntan hortan ondo iritsi da, baina hankak nire iritziz pixkat alde imezela finkatu gabe gelditu zaizkio, eta gaso hasiera hontan hankak pixkat eraina izango du. Eta dejada erra hortan, Naroak kateatuta gelditu ez uste. Gerak azpitik, Natalek erantzun sotamano, zabaldu Gerak, erantzun Natalek, eta hor joku azkar hortan Natale behartuta zagoela ikusita. Erantzun nahi zion hor zabalera luze. Iera baino kolpe azkartxo tira dio, eta bera juntzaio beste tanto bat, aurrenekoa urdinentzako 3 bat. Gorrien aldeo momentuz, eta Natale sakera. Natale sakea gurutzatuta, eskubiz erantzuteko mogu motz geldiu zaio, eta hor ikusten da ez, pixka frontoi berria dela danantzakore, eta pelotak batzutan
gehitxo gelditzea beste leku batuta baino, eta hor lehen naroa ikusi du bezala guain emaitei mutxantxen geldiu zaio, eta bigarren tantua urdinentzako izan da. Beste sake bat Natalentzako. Hau azpiotik, baino luzego, erantzun Maitek, naroak aukera atzea, arro erantzun Jasor, naroak, Ierak atzera baztartuz, erantzun ona naroak, beste pelotaka bat hau zabaltxego, erantzun bilduz naroak, Maitek azpitik luze hor, Natalek erantzun, beste dejaba Ierak, Jaso naroak zabalduz, atzea Maitek zabaletik. Naroak hor, justu, Natalek sotamanaz atzea, Maitek boleaz, naroa hor da, atzeratu. Arro Maitek atzea. Erantzun naroak, Maitek zabaldu nahita, atzea, bildu naroak. Iera sartukoa, zabaldu ezkerrez, Natalek Jaso, beste aukera Ierak txokoan utzi du, baina naroa hor dago, bipareta, Jaso Maitek hortzan, sotamanoz atzea naroak ezkerrez. Iera sotamanoz Natalez, arro erantzun hor txoko hortatik, Maitek aukeran atzea. Naroak erantzun, Maitek berrize, hor moztuta baina zaizion Natale, txapagaina Natalek zabalea, eta hor Ierak bizko hor moitu da, baina bote oso txikile egin du, oso azpitik indako jokaldeia Natalek, eta benetan ona ezkertzi errori Natalen aldetik, eta nahiz da Iera hor aiatu duan, bertuta aiatu da, eta txapara juntzaio. Hirugarren tantua urdinentzako, 3 tautsa hasi die gorriek aurretik, baina momentu honetan empatia daukagu, 3. Natale sakea, erantzun Maitek ondo, atzea bizi azpitik naroak, Natalek aukera ez utzin dion naroai, arro bikain, baztartuz, arro erantzun Maitek ondo, Natalek azpitik atzea, zabalean aita luze, Jaso naroak. Maitek hor biduz luze moztu du, Ierak sartukoa zabalduz, Natalek txokoa efektuakin, dejadan Ierak, bipareta naroak, Ierak aukera, atzea, naroa hor da lasterkan, eta ekarri. Maitek aukera, atzea. Naroak, eta hor bai ikustea hankak finkatu ezin da beltzela eta irristatu egitea. Eta horre, ja preste hola ematezun naroak, baina hor hankak erabat aldein dioe. Irristatu da biltze eta momentu hortan hoxe atzaka etorri eta hankak finkatzez baie lan zailek izateie, eta momentu ondan ikusi da bi hankak nola aldein dien eta ezin izin du ezerrein. Laugarrena gorrientzako, 4-3, eta Iera sakera joa. Iera luze, eskubiz erantzutako modun naroak, Jaso earki, baztartuz gainea, Maitek ekarri earki, naro gaukera, zabaldu nahita, eta bere jokaldi ikutxunen entakue, aurrien hor hartzeunean zabaleko jokaldi hoi, eta bikain botata Iera urruti zeon geldiuta, eta
ez ustien harrapa du launakoa. Momentu honetan, ados. Eta Natale sakea. Sake bikaine Natalen aldetik, azpitik arki gurutzauta eta paretara bikain sartu du eta Maitek ezin du erantzun. Beste sake bat, Natalen partetik, 5-4, partida momentu honetan urdinek aurretik, Naroak bizi atzea. Maitek erantzun, Naroak beste aukera bat, Zugon moztuta, erantzun Jerak, Naroak beste aukera bat, atzea bizi, motxantxin, baina ondo moldo da Maite, Natalek azpitik atzea. Txokuan luzen Naroak, jaso Jerak. Natalek bizi atzea. Berriz txokuan hor jetxita Naroak, jaso Jerak, atzeatuz bazartuz. Erantzun ona Naroan da, berriz bazartuta Maitek. Beste emeste. Zabaldu Natalek eta bikain lehengo botien zan, jaso duna Jerak pelota zaile. Beste aukera bat Natalek zabaldu naita, hemen da Maite bikain. Natalek aukera, zabalin utzi du, oite jada bat indu txokuen barkau, jaso Naroak. Maitek aukera, sartu intzaio pixkat, beste aukera bat Natalek txokuen utzi du, Maite hor da, atzea. Naroak atzea bildurrez etorri da, baina ondo erantzun du. Zabaldu Maitek nahita bildu Natalek bikain. Pipar eta Natalek hor da Jera bazartuz. Naroa bikain ezkerrez, airez saiatu da hor Maite, baina lan zaildu intzezko asko sartu da paretalde horta eta ezin du hor Naroan pelotaka da bikaina egile esan, atzea zikoan da aurretik airez erantzuta saiatu da, baina ezin izan du 6-4 urdinen alde momentuz. Eta hortxe dabiltze, aurrelaiek Natale ikustea, arriskutsu daola, hortxe dabil pelota bikain moitzen, defentsa lanetan ne oso ondo die, eta gorriek, atzetik Maite ikusta batik bat, saiatzen hor moitzen edela, eta Jera igual aukera gehiagik gabe momentuz, defentsa lanetan gehiago, beste aukera bat Natale, txapagainen bikain hor, Maite garrapau du Natalek txapagainen luze zabaletik zabalea bogota du nortan Maite bertantzeon, eta gero txoko aldea behitu gabe Maite eta hor Maitek zabalea endekadok jada hortan, harrapa bindu Natale 5. tantua gorrientzako. Eta 6-5 momentuz urdinek aurretik. Jeran sakea, gurutatua, bikaine ez da iritsi hor pelotaka da hoi, sake oso ona Jeran partetik, eta naizta arrotuta saiatu dan Naroa txapagainen jartzen ez da iritsi, indargutxitxo zemakin. 6-nakoa, berriz ere ados diteu, eta gorrientzako tantua izanek, Jera sakera.
bizi, hau bai ezkerrez bikain erantzundakoa, atzea Maitek, Naroak, bizi atzea, erantzun Maitek. Ezkertu, jaso Naroak, Ierak aukera, atzea bizi, eta hoi ez da iritsi. Azpitik indarrez zijoan. Eta hor, naiztan Naroa batzaka etorri da kolpia ondo tire dion, ba indar gutxitxokin, eta ez da iritsi txapagaina pelotaka da hoi. 7 eta 6, berriz ere gorriek aurretik. Iera, pelota xake gurutatua erantzun Naroak, baztartuz gaina, Maite ondo moldau da, Nataleak aukera, atzea, arro Maitek, botiakin duz Naroak guaingontan bai, ondo jarri da atzeatuz, gaina etorri zaio Maite baina bikain moldau da, Naroak, Nataleak atzea, azpitik eman dio Maitek, baina erantzun Natalek, aukera Ierak, moztu hor hankata, jaso Naroak. Maitek, luze. Erantzun bilduta bazartuz Naroak, berriz eta aukera bat Naroak. Txapagaina ozta luze, jaso Ierak, beste aukera bat, bizi atzea Natalek, hor da Ierak, beste erantzun bat, Maitek erantzun, zabalea Natalek, hor da Iera, Naroak bizi atzea, hor da Maite, eta hor ez da iritsi lan bikaina egin due, bai batak eta bai bestiek urdinek erasuen ibili die, tantzier, eta gorriek defentsa bikaina erantzun due, eta hor azkenengo pelotaka da hortan duda egin du Maitek airez erantzuteko hori, baina azken momentu utzi eta atzak etorri da, eta hor ja gehitxo tira dio, eta ez da momentu ona izan hor kolpia ezin izin du ondo tira, eta 7. tantua urdinentzako berdin duta berriz partidua, xake bikaine, eta kolpeik ezin izan dio tira hor xake ez. Egin dago beste tanto bat, Natalena, ja da, 2. badu, hau oso xake ona, azpitik erten da, eta gaino hor paretan jartutakoan asko tira du Maite kolpiate, oin ez dio ikuturein. Eta 8. tantua Natalentzako. Bikote urdinentzako, Natale xakea. Erantzun Maitek, atzea bizi, boleaz Maitek, hor da Naroa, Maitek, atzea zabalduta, gaine etorri zaio, erantzun Naroak, atzea Ierak bizi, erantzun Naroak, Iera berriz jokuen, atzea bizi azpitik, erantzun Naroak. Naroak atzeaga, Maitek erantzun, beste aukera bat Naroak, bildu beharki, erantzun ona Maitek. Nataleak sartuko bain, txapagainen bikain, jaso Maitek, Iera sartukoa, atzea hau bai bikain gozauta, erantzun Naroak, beste aukera bat Ierak, moztu bizi, jaso Naroak.
Boleaz bikain erantzun dio aukera sortu zaionen Natalez, zaizeon, eta askotan hor sartzieko ez da utzi egiteu, baina goengontan gaur ikustea erasokor da hola, konfiantzakin sartu da eta Zabalien bikain utzi du, ez zuztien harrapaduran ikustet hierare, eta uste hor Zabalelde hortan gaur erasokor Natale eta askotan asmatzen ari dela baina. 9. tantua urdinentzako. Behatzi eta zazpi momentu honetan partidua eta Natalen sakea berriz. Beste sake gurutzatu bat, hau geixoa eta zaio Maitei, atea du. Naro azpitik atzeaka atea du hiera, erantzun ona. Txokoa sartuko Maitea iritsi da, ezkerrez Naroak. Hierak bikain atzea, erantzun Naroak bildu. Moztuta hierak, erantzun Naroak. Hor da beste aukera hierantzako. Erdi-erdik azpitiken eman da, Naroak bildu. Beste aukera hierak, bi pareta, Natale hor da. Bildu eta azpitik atzeak atea du Maite. Naroak aukera bikain atzeatu baino Boleaz Maite. Ai, hor ikusi du aukera horre txokun uzteko, bizi-bizi eargi sartu da, baino papea juntzaio pelotaka da hoi Natalei, gaur erasokorrek uste eta momentuz gauzak atatzen ezizko. Eta konfiantzakin, guaingo pelotaka da oire, holaxe bota du baino, papea juntzaio, beraz 8. tantua gorrientzako. 8 eta 9 urdinen alde. Hortxe pelota aldaketa gorreien aldetik. Hor eukido zalantzak euki ditue ze pelota aukeratu, baina ikusi da pelota aldaketakin, ikuste iguale urdinek eroso dabiltzela goin arte beak baino, eta aldaketa honekin zerbait aldatzeien. Atzea hierak, sakea, erantzun Naroak. Maitek atzea zabalduz nahita, Naroa prest dago, bildu hierak aukera, zabaldea luze, erantzun Natalek, atzea Maitek. Luze azpitik Maitek, erantzun jaso Natalek bikain, hor da Naroa, gaina etorre zaio, eta ez da iritsi hor azpitik indarrez eman da zijoan hieran pelotaka da hoi. Eta pareta ikututa gorputzea asko sartu zaio, asko tireio, eta ezin izan dio kolpie nahi bezala eman, oso eman dio, eta beste tantu bat gorrientzako, 9. momentu honetan partiduan, eta sakea hierantzako. Sakoa gurutzatuta hor, aiau da, beste deja badierak, jaso eta azpitik eman da Natalek, beste aukera Natalek. Zabale azpitiken, Maitek eman dio, bai ona da, atzea. Naroak atzeatu du eta bilen hartin hor
Ia bate bota gelditu da, baina hierak erantzun du, eta hor diega guendiken, erantzun Natale, beste aukera bat, hierak dejadaz. Txokuen utzi duten neon ja. Nahastu naiz esaten. Bikain utzi du baina hortzan, hiera eta beste deja batekin, aroa naiz eta iritsi den, hor txapara juntzaio. Eta bikain nahastu du momentu honetan Natalek tantue, egile tanto oso ona joko duela. Eta atzeaka bi gorriek etorri den alde ozta tireio golpia eta aiatu inda hierana, eta bueno, hor aiauta gaina tantoa behien alde eroi da. 10 eta 9 berriz gorriek aurretik, sakea motza, erantzun Naroak, azpitik atata Maitek, erantzun Natalek, atzea bizi-bizi, indarrez dijoa, erantzun Naroak, Maite motxan txingeldu zaio, hor da Naroa. Txokuen hor utzi du Naroak, jaso gehierak eta Natale irasuen. Zabalean naita luze Naroak, deja Zabalen arro, beste deja hierra Natalek eta botie. Arrastuan gainen izango zen, epaileek txartzat eman du. Frontoiko pilotalekuko markagailuarekin arazuek eduki ditue, tantoa urdin eman dielako, baina epaileak hasieratik garbi izan du gorrien aldeko autua. Beraz, 11 eta 9, gorriek aurretik die. Tanto politia ikusi gaurreko hontan, erasuen hor deja erantzunekin, eta naiz da kontra erasuen egindako deja hoi eharra izen, arrastua hortxe otea eta oain gontan kontra jo izan du Natalek. Hiera sakea. Sake gurutzatua ona, Naroak arro bikain erantzun. Atzea hierak. Maitek atzea luze zabalduz, bildu Naroak. Maitek berriz aukera atzeatuz, bazartuz gaina, erantzun Naroak. Arro bikain atzeatu hierak, beste aukera bat erantzako. Hau bai moztuta eta hor bai bilen artean bota du eta Natalek Naroan zai gelditu da, pasa indu bea eta Naroa gertuxo izango zala pentsauko zuen, baina Naroa atzin. Atze xamar geldituta zeon pelota horta iristeko eta bilen artean bikain moztuta, 12. Gorrientzako eta beste sake bat hieran eskuta. Erantzun Naroak, hiera dejadaz txokoa eta hor bai asmau du, dejada hortan hor
paretan sartu zaio azken momentun irutzen Natalei, kolpia tiraio, baina ez du pelota hile ikuturein, eta oain gontan atxeden aldila eskadue urdinek. Hortxe leno parez pare ibili die. Behaieke bai aurretik, eta momentu honetan behatzinako aurrea juntzaizke gorriek, lautan tonaldiekin momentu honetan, aldetxo politxe, hasieran izan due olako errenta, baina arrezkeo ze oso parien ibili die bibikotiek, eta oain 13 eta behatzikoakin, lautantuko aldie gorrientzako. Eta beti esate deuna, gorriei bentajatxoa guztie, arriskutsu izateala askotan, partidu erditik aurrea geota sendo jogatze dela. Baina urdinek ikusteie, behan burukin gaur konfiantza haundeiekin daudela, Natale ikustea pelota goz ez da hola, konfiantzakin eta erasokor. Eta naroa ere, bikain moituz eta defendituz, lau pelotariek behaien armak eakutsiz. Naizta, pilotalekuan esan bezala ez den oso erosua, pixka ikusten egalako, hankak askotan finkau ezin da kanpotik ematen itxura bintzat, hori dela, eta batzutan hor pelotan hanka finkau ezien, ez da bat erresa nahi bezala jokatzie. Eskutxekin edo besoutxekin. Natalek zabaletik aukera, luze hor azpitiken, jason Maitek. Natalek moztuta hor luze, jaso Maitek. Naroak aukera, bikaina atzatuz, bolea zerantzun Maitek. Beste pelotaka bat zabalean aita, luze, jaso Jerak. Ezkerrez, goiti posturan, atzatuz Jerak jaso. Aztartuz, jaso Naroak. Bizi hor azpitik Jerak, ondo Naroak. Txapa gainean zirrizta jaso Natalek, zabalete zabala, eskatuta bikain bildu Naroak. Berriz ez zabaldu naita, jaso Natalek. Tanto hontan gorriek erasuan gehiago ikusten egia, gorri urdinek defentsan, Natalek aukera horra atzeaka, atea du Maite baino erantzun, beste aukera luze zabalea, naita jaso, bai iritsi da Maitena, Jerak. Erantzun Natalen pilotak adorri, txapa gainien, baino hor txapa ertza jo izango hotxa. Ez baino koskan jota gorak haindu pelota horrek. Eta 14. tantua gorrientzako, kostatako tantua hau. Erason hasi die gorriek, erantzun bikaina eman du urdinek defentsan, eta gero behiek hasi die erasuen, eta hor azkenengo pelotak adortan, txapartzoixe. Jodu Natalen pelotakada horrek, eta horrek bost tantuko aldetxue eman dile gorrientzako, eta beste pilotakada bikaine zabalea, Jerak eta tanto zabaldu aurreneko pelotakadoi, bolea zerantzun dio Natalek, eta hor bai ezker zierroi asmau du. Asko atea da eta Natalen naiz da saiatu dan, ez da iritsi horre berbezela pelota hori frontisea, eta
15 eta 9 gorrien alde, partiduko tanteila da handiena. Jaso naroak arro erantzun dio, Ierak bazartu intzaio, kolpe txarrateu baino ondo erantzun Natalek, zabalea dejada Maitek, jaso naroak Natalek, atza naroak, boleaz erantzun, bai iritsi da, Pipareta Ierak kontran, Natalek Pipareta horri kontran, egin dio beste bat eta horre Maite nik uste dejada eitea jundala hor txokuen, kontraera zuen eta utxa egin du, 10. tantoa urdinentzako, aspaldin tanto egin gabe zuen, gustua jasoko zuen Maiten utx hori, eta beste sake bat Natalentzako, Natale bat sakatzen oso ondoa da, eta beste sake bat ateatzeko gaidan. Sake zaiteko aleide. Sake ona, bazartuta, jaso Maitek. Atzea bikain naroak. Natalek aukera. Atzeo Maitek azpitik. Ierak aukera. Oso atzea honek, ezkerrez naroak jaso, ezker pareta ikutu du bidientzi jula eta horrek indarra galdu hazi dio eta ez da iritsi hor txapa gaina eta 16. hau gorrientzako 16 eta 10 momentu hontan eta Ierantzako beste sake bat. Sakea erdi-erdia, erantzun naroak. Maitek azpitik hor luze-luze, atea du Natalek. Bilen tartea, gelditu da hoi Ierak. Moztu baino ezker pareta ikutuz bilen artea galditu da, bilek alkarri behira, ez dira horra ondo komunikau alkarrekin eta bilen tarteko pelota horiek. Askotan komunikazio faltagatik, ez batak eta ez besteak. Eta 17. Gorrientzako. Sake Ierak gurutzatua, ertentzaio naroai. Maitek atzeatu, aukera naroak, jaitsi indu, atzeatu Ierak, bazartuz. Ierak aukera. Zabalea naroak, bildu Ierak. Ezkerrez atzea naroak. Jaitsi naroak, txokoa, zabaldu Ierak. Hor moztu bazartuz bikain erantzun Maitek, atzea bizi-bizi Natalek, erantzun Maitek, beste aukera bat Natalek, txokuan dejada eta hor bai efektuekin dejada ona eta 11. tantua urdinentzako. 17 eta 11 urdinentzako sakea, Natale sakera berrize. Eta beste tanto bat beste izan bargule pixkat berrize lehenoko takadatxoi eiteko.
ea lortzen den. Atza, Natalek. Naroak. Asko jetxi duz, pelota zailen eierak atea du, zabalea, gehitxo zabaldu zaior. Ondo botatako pelota hor, azpitiken zabalduz. Asko ateatzea, aukera honazun, baino gehitxo zabaldu du eta kanpora juntzaio Natalei. 18 gorrientzako, lautanton, faltan, partido amaierako gorriek eta urdinek berriz, aspaldin hor antzu samar, tanto gehiteko garaien, tanto bat beste guain utxeitiek izan du eta beste sake bat erantzako, sake gurutzatua eta ona. Hemeretzigarren tantua gorrientzako. Eta etenaldia eskaudue urdinek. Ea deskantzu pixkat itzein eta ideak argitzeituen hartu berrize hasieran eukiduen konfiantza hoi eta saiatu behaien jokua bain izan duen bezala hasieran eta gorriek berriz lehen esan deuna aurreneko etenaldien lautantutxoan aldi ezaukeben eta askotan hor momentu hortan errentak azizkuteiela partidu erditik aurrea eta gaurre momentuz hoi gertau da eta hoi eteten saioko urdinek ia tanto hau lortu eta behaien takadatxua lortzeuen atzitik aurrea pauso eginez eta behien aukerak sortuz. Sake ona, gurutzatua baine, erantzun ona Naroak, aukera aierak, luze azpitik, erantzun Naroak, beste Maitek katiatu zaio, esku pelota katiatu zaio eta hor ezker paretan naiz da ona izen, aurreko frontisien gora juntzaio. Eta urdinek beste tantu bat, 12garrena, gustu hartuko zuen tantotxo hau. Ea, Natalek sakien asmatzeun eta hor behaien jokutxo hori ateatzeko gaidien. Alkar animauta bilek. Natale sakera. Sartu intzai hor, gorputzea, baina ondo atea du, bazartu da. Maitek, erantzun. Naroa bazartu, jaso, jera, hoi Maitek. Atzea, Natalek. Jerak aukera, luze azpitik hor, bilen artea, erantzun Naroak. Hor, txokuen ustea jonda, jera baino indar gutxitxo izan du. Hankak bitardi jentzuzken eta indar geixo bertzun pelotaka da horrek, txeite hori dela eta 13garren tantua. Urdinentzako, 19 eta 13ko momentu hontan eta Natale sakea. Buruzatu da, baina atazaio Maitei, erantzun. Zabalea Naroak, bildu nehierak, aukera Natalek, atzea bixi, ezpitik, erantzun atxapa gainen,
jaso Natalek. Beste bat, Maite, txapa gainean jaso Natalek, atzea golea erantzun Natalek, zabaldu Ierak, dejada Natalek, eta naiz da hor Ierak eskatu duen, txapa izan dela, etzen urruti egile esan, baino epaileek tantotzat eman du, urdin alde, beraz, Natalen tantotzat hartuko deu, eta sakea Natalentzako. Sakea pareta sartu inda, erantzun Maitek bai, iritsi da, atzea Natalek, oleaz erantzun Maitek, beste aukera bat Natalek, atzea uzailegu da ezkerrez, eta ez da iritsi hoi. Frontizea beste tanto bat. Natalen eskutik, ikustea guain, erasokor lehen hor euki dituen aukeratxoietan utxeite batzuk izan ditu, pixkat hor iesen dira, baina berriz batozte pixkanan tanto urdinek. Natale hasi da berriz hor behan jokoa datzen, eta 15garrena. Oraindik lau tanton errenta due Gorreiek. Irun faltan bukaerako errenta polite da, baino segin berko behienakin. Naroak uste altzatu ezkerrez Naroak atea du, pelota hori Maitek aukera, altzatu Iara sartukoa launtzea, azpitik emandako pelotaka da, Gerri sartuta bikain erantzun du hor atzatuz Naroak, aukera Natalek, atzea bizi-bizi, Zabalea Naita Naroak, erantzun Ierak bilduz, baztartutako pelota jaso Maitek zabalduz, beste pelotaka bat baztartu, eta hoi bai asko eroi da pelota hoi gaina azkene momentun. Pelotaka da bikainen Aroan partetik, hor bilduteko pelota hoi, ezker pareta jodu unean asko eroi da, eta Maitek ezin izan du ekarri, 16garrena, eta esan bezala 19 eta 12-13 zigozten, eta batuzte pixkanan azkenengo lautantuak urdinek egindako izan dira, eten aldean ondoenen ondo torrezaile, eta ikustea, berriz sartu diela partidun bikote urdina. Txokote txokoa Natalek, zabaldu Ierak, Naita, txokote zabalea, erantzun Iera, bai! Beste tantoa. Pelotaka da zabalea zikona Iera jaso. Zabaldu Naita Maitek, bildu Naroak, Maitek berriz zabalea, Natalek sartukoa, atzeatu, dejada Maite, beste deja bat luze, Natalek jaso Ierak, zabaldu Natalek, eta ez hoi zabaldegi juntzaio, aukera ona eta pilotaka oso ona, baino zabaltxoa eta zaio garbi ikusi da hor. Eta 20garrena Gorreientzako, Gorreiek gustu hartuko zuen zabaleko pelota da hoi txartzat. Ze azkenengo tanto hauetan urdinek zetozkilen gainea konfiantzaz beterik, eta guain gontane saiatu die, bikain moitu da, baino azkenengo pelotaka horietan Ierak defentsa bikainerak utzi du atzaka, hile eroita zeola ekarri duen pelotaka da hortan, geho erantzun, eta azkenik pena izango Natalek pelotaka hori kanpoa jonezina. Sakea eta du Ierak eta erantzun, bai, gailatu da, dejada jaso Natalek. Naroak aukera,
Zabalea, naita luze, erantzun. Ierak, beste aukera bat Naroak atzeatu. Iera, azpitik atzeatu, bazartuz, eta hoi ez da iritsi asko eantxi dazke hor pelota hoi pareta. Eta ezin izin du Naroak txapa gainen jarri. 21 garrena gorrientzako, 21 eta 16, eta puntu hori tanto batea daukate bikote gorriek. Azken sakea Ierantzako, eta txalo artean hor da azkenakoa. Jaso Naroak. Maitek atzatu. Ierak aukera, atzea ondo, atea zaio Naroai, erantzun, bazartu pelota jaso Ierak, Nataleak aukera, atzea bizi-bizi, txarra dator, eta bai iritsi da frontizian, baino kanpora junda pelotaka da hoi, pelotaka da ona Natalen eskutik, bizi-bizi hor asko atea da, eta Iera naiz saiatu dan, 17. tantua urdinentzako, eta hemendik aurreko tanto guztiek irabazi nahi baue urdinen aldeko gizien berko hue. Orduan Natale sakea. Naroa, azpitik jaso Ierak, aukera Natalek, atzea bizi-bizi, Maitek jaso, beste aukera Natalek, atzea Guarrago, erantzun Maitek. Karri Maitek bazartutako pelotai, berriz atzea Natalek, zabaldutako pelotoi ekarri Ierak eta atzeatu Naro. Atzea Naroa, Natalek. Aukera Naroak, bazartuz moztu, ekarri Maitek. Natalek azpitik, Maite bertantzeon, zabaldu. Naroak bildu. Bazartu ingoa, baina hor da Maite, justu, bai. Atzea, azpitiken gorputzea sartu zaio, asko sartu zaio, iritsi da, ez. Eta iritsi 18. urdinentzako. Azpitik digoazen pelota ikusi dugu hor atzeaka, asko tiratzegoela, aurreko tantuen ikusi duen bezala, oain gontan bai, asko sartu zaio hor gorputzien Maitei kolpia tireio eta ozta badak ere, ez da iritsi. 18. beraz urdinentzako, tanto bat ozte, pixkanan. Eta Natale sakie, erdira, ekarri Maitek. Azpitik atzea. Naroa, arro. Pilotaka da, eharra, ezkerrez. Erantzun, ez da iritsi, pilotaka doi. Maite, pilotaka doi. Txapa gainea eta 19. eten aldea gorrien aldekoa. Eta oain gauzak estutzen, lehen errenta politekin aiaude 21 garrenea. Momentu baten hor ja tantoik buko bezin da ikusta genitun bikote urdine, baino berriz pean lanai ekin dile gauza gatatzen hasi zaizke,
eta atzetik aurre datozena, konfiantzaz datoz. Ikustea, defenditzeko kosta iteala, erasuen asmatzenak hemen asko bertzeula kontra joa, eta hoen gontan, pixkat hortan asmatzen nahi die urdinek azken tanto hauetan. Natalek aukera atzea bazartuz, erantzun Maitek. Beste aukera bat, Natalek. Atzea bizi-bizi, azpitik, erantzun Maitek. Pelotaka da bikainen aroan partetik, baztartu baino jaso Maitek. Natalek, atzea. Maitek azpitiken, bazartuz, jaso naroak, iera sartukoa, atzea. Zabalduz Maitek, Unaita. Ipa! Falta esan du epailiek, naroan pelotaka da hoi txarra izan dela, pelotadiek ez dia konturau, baino jada partidua amaitutzat eman da zuen epaileak, naroan pelotaka da hoi goian izan dela aderazidu hasiera-hasieratik, eta azkenean gorriek euren puntua lortu dute kostatakoa azkenean, eta urdine berriz hortxe atzetik aurreko bide oso ona indue, baino azken tanto horren faltan lanak zailak izaten dira, eta bueno, azkenik 29 tanto politek eta ederra ikusi diteu, eta gorrientzako partidua eta tantua, eta ea protagonistak nola ikusi duten euren buruek eta ze kontatzen dituten gaurko partidaren inguruan. Pilotalekoan ikustea, ze giro daon, giro bikaina dugu, eta bueno, saiatukoa entzuten duzuen elkarrizketa. Berela gara, elkarrizketaren setean beraz. Zorionak, kostatako puntua azkenien ikusi zaizue hasieratik kostata sartu zatela partiduen, deseroso xamar, hanka jarri ezin da bezala, ze sensazio duzue? Sentsazioa zen dominatzen aiziela, ez? Defentsa lanen nahi ginen, beraiek oso sartzen zuen pelota eskun, eta defentsa lan handia egitea behartu gaito partidu guztin, ez? Eta, bueno, kostatzaigu egizan puntu aurreatzea asko. Bai, hoi da, ikustezan, atzeak etorretagoan hankak iesite zuela da pixka kosta irizitzaizuela, ez, hor? Sí, no me he terminado de colocar, yo creo que en todo el partido estaba como rara una pelota a la otra. Bueno,
bueno, hemos intentado hacer, le quería seguir y era la verdad que muy bien. Ha tenido que trabajar doble pues moviéndose porque a veces, pues eso, entre piques o cosas raras que yo no terminaba de colocarme, pues bueno, ella ha tenido que trabajar doble y felices con el punto, que era importantísimo y bueno, pues eskerrik asko. Bai, hor partidu erdi arte defentsan jarduntzatei erabat esatea bateako asmatzen naizien, eraksuan asmatzen naizan, eta gero zue, bueno, zeuen takadatxo egin dezu eta alde horri eutxiz bukaeran, bentaja horren bidez aiauzate. Bai, nik uste asmatu dula pelota aldatzen, ez? Bere pelotakin hor behatzin hau amar behatzi joan gata airen aizien, ez? Ateatzen indarrez ebiltzen zuen, nik uste bereiek gaur partidu egun ninduela, Natalek asko asmatzen zuen erasoan da naroak de asko ematen zion, ez? Eta, bueno, pelota pixkoat aldatu du, nik uste hor asmatu dula batakada indulako eta bukaera gutxi gati baino aldetxe hori mantendu dula. Bueno, kostatago baino puntu ez zegoena da, osea, zorionak eta beste partidun zai galditzea. Vale, eskerrik asko. Bueno, neskak, zorion egin dezuen partidu batik, puntu hori, 3 tantu faltan azken lehen gelditu da, partidu oso hona egin dezue, egile esan hasieran zeuek izan zeate dominante, eta, bueno, gero, esan dauna, behaiek pelotaka aldau duenien, pixkat horri eskin dizue. Bai, hori, esan dezuna pena, 19an gehiago gehan, nik uste irabazte genukala partida hori, nazieran igual gu oker gaixia zigia fallo tonto batzuk egiten, behai berriz ez zuen fallo egiten, da, bueno, pena gehiago lagundu ez izana, baina, bueno. Zu Natalek uste zailo aseratiken asko moitzen pelota da eraso gorrez, konfiantzakin, minit ezen egin gorreiei, deseroso ikuste zien, eta geho naizta hor partidu berdin aldien naizta antzu xamar, bukera arte segillo zu eta larri izan die bestieke. Bai, bueno, hasieran egia esan ondo guztua jokaldita atatzen zitzaizuten da guztua, gainaz nara kiston launtza hona eman dit, dana eramatezon da baita ere jokaldi honak eta zutun, baina bueno, egia da faio tonto batzuk egin ditzeula, ez deula eukiba ez dara suerte bat txapak eta hola, baina bueno, pozik ere bai nago partidukin, uste nahiko partidu nahi deula, baita ere irabazteko aukera neukeula, baina bueno, pena ez deula punto lortu. Bueno, partidu bekainen dezu eta urrengo partidun zai galditzea. Bai, eskerrik asko. Bueno, eta gaurko emanaldia bukaera emango jau, urreko CaixaBankeko partida datorren asteazkenean Peraltatik izango gea, ez da emanaldik izango, beraz urrengoa izatekotan zuzenekoa larun bat arratsaldean Olaberretik izango gara, beraz horren zain gelditze gara, Olaberrian arratsaldean izango gaituzue, nahi baduzue YouTube bidez hementxe eta bestela berriz etorri bertara partidu bikainakin zai ongo geha eta. Besteik gabe, arratsaldean eta ondo segi.